hau eraiki nahi balin badugu epe luzera, oinarria erabakitzeko eskubidea da. Eta bitartean, lau urtetan agintean bat egon edo bestea egon, horrek ez duen beste garrantzirik. Gertatzen da, lehia hontan, nik behintza personalki, itxututa ikusten dut EAJ, eta gauza guztien gainetik, Gipuzkoako gobernua konkistatu nahi du. Eta hortarako prest dago edozeinekin, eta edozein presiotan akordiotara iristeko. Prest dago PSEekin, PPekin, eta behar bada, Ciudadanosekin ere, edozeinekin, nolabait haien botoa jaso eta gobernua iristeko. Ez dut ikusten baldintza objektiborik ezkerra batzalearekin elkarlan egiteko. Eta hori egin ez da bitartean, herri honek jai dauka arlo honetan. Eta Joseba Permatz bat azpeitiko epaitegi eta jote balin bada, eta Eusko Alderdi Jeltzalea korruptua bala esate balin badu, eta mafioso batzu garela, eta mafia kanpora esate balin badu. Eta hurrengo minutuan elkarlan eskaintzen balin badugu erakaitza eskudean den, horre daukan, planteamentu horre daukan inkonsistentzi politikoa, bildurgarria da. Eta berriro diot, ezkerra abertzaleak bi agenda dauzka, eta Xabierrek momentu enten egiten duen planteamentu iriki hori, voluntarista hori oso politi izan liteke, baina gero praxia ezkerra abertzalean ikuspegitik, da alde batetik salaketa publiko hori korruzioan ikuspegitik, eta beste batetik tensioa kaleetan, handoainen ikusi den bezala. Azkenean, hori ikusten da, badagoela Eusko Alderdi Jeltzalearen kontrako gorroto bat aurrera eraman nahi dena, eta horre dauzka bere ondorioak. Jakin behar dugu bereizten, zer den garrantzitsua eta zer den bitartekoa. Eta garrantzitsua erabakitzeko eskubidearen alde jokatzea da. Eta ezin da eskatu inondik inora eta inori ere, horren baitan gainentzeko ustelkeri zantzuen aurrean bestalde begiraz. Ez, ustelkeri zantzuak balin badaude argitu egin behar dira. Eta hori hola izanik, erabakitzeko eskubidearen alde ere egin behar da. Guk oso garbi daukagu, bi bideak jorratu behar dira. Permatzen nahi duena da, zu mafioso etorri nirekin erabakitzeko eskubidea lantzea elkarrekin. Hori da esaldia. Hori pertsona bat ikusten balen badu posible dela aurrera ateratzea planteamentu horrekin, nik uste dut, ez dakit desoreka bat daukala, edo distorsioa bat daukala. Etzea Permatzen ginezketan hori, Xabier Olano gainera izizketan. Zure nagusia da hori.